Tu l'as vu? Je le refais. Ni ikerre lusegi naiz, eta bada kasik abala urte horrein eta laborantzak amaran lanean egin izala. Langile ekiparen eta koordinatzailea naiz, lotura bat egiten dut, ogoita bat langile gira, beraz langile eta bulegokideen artean, bulegokideak laborariak izanik. Zer orokorra ere bai, pixka bat gauza horiek martxarazteko dut lan egiten. Laborantza herrikoia da, lurralde bizi baten eta segurtatzen duen laborantza eredu bat, nun jendeak hor egiazki bizitzeko gogoa baduen, ahal bezain bat txalde bizi atxegitzen dituena, eta biharko laborantza hori izanen da zintudariko. Hemen bada gauza bat berezia, beste lan tokietan atxeman ez dutena da, eta lan giro bat, bai lan kide artean, bai laborarikin, eta hori biziki estimatzen da beste lekuetan aritu girenok, baita kigu ez dela beti ala, eta beraz, genioa da hori. Horrek permititzen du busetaren horrekatzea, eta berezeki, diru publikoaren seka joaitea. Ez baitute, eguneko egun finantzatzen, baizik eta behar da autofinantza maila bat, eta laguntzen gaitu zuen diru horrekin lortzen dugu diru publikoaren horreitea. Gora Euskal Herriko laborantzan gara? Ara?